Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong. Donkey Kong. Donkey Kong. Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong heroia. Eio, Donkey Kong gora gora, hemen dator banana zerta. Begiratu zerura. Hau da pagotxa, Donkey Kong. Halaxe da, Didi. Donkey Kong, pentsatzen aritu naiz. Inkadinkaduren tenplua aspaldidanik dago hemen, ezta? Aspaldidanik baino lehenagotik. Orduan, nork egin zuen? Zera, aspaldidanik baino lehenagotik badago hemen, egin zuenak ere aspaldidanik baino lehenagotik bizi izan beharko zuen Kongo-bongon. Horra, badugu burua uste bat. Oro jakileari galdetuko diogu. Nik dakidana da, ezin dizuedala jakitera eman. Jakina, sekretua da. Tira, konta iguzu inkadinka idoloa. Azken batean, sekretuek ez daukate graziarik, ezin badira partekatu norbaitekin. Donkey Kongek denekin partekatzen du. Hauze ederra, konta jozu Donkey Kongi, eta Kongo-bongo guztiak jakingo du, zukaoa zabaldu orduko. Zer esan nahi duzu, badakit sekretuak gordetzen. Bai, nola ez? Azalean pikortak nituela kontatu nizunean bezala, edo kandik zituela kontatu nizunean, edo ta krankirenak aipatu nizkizunean. Ondo da, jabetu naiz. Zuhurtzia, horretan dago gaizkiaren arrakasta. Eta horrexegatik gure isa proiektuak sekretua izan behar du. Bai horixe, muskarburu altxu hori. Goren mailako sekretua, arraioa. Ez daukat arrastu izpirik ere zergatik den hain isil gordekoa isa proiektua. Eta neu nahi segurtasun burua. Kroko bakoitzak zati bana landu du etxean nahizialdian. Eta orain nik neuk elkartuko ditut guztiak isa proiektuan, ilunpe erabatekoan, begiak itxita ditudala beti ere segurtasuna bermatzearen. Eta gogoan izan, isil begiraturik ez! Egundu egin dudan tresnarik gaiztoena askatuko dut aurki. Kristalezko koko harribitxi baliotsua da! Nork eraiki zuen antzinako inkadinkadu tenplu misteriotsua? Esan, kaskarinok, zergatik uste duzu eta itzen zaiola misteriotsua? Ez dakigu. Hain zuzen ere, misterioa da. Inork ez daki eta kito. Zer hemen, mutilak? Zoazte matxparretan zinbilizan buluka ibiltzera. Krankiren bilakatoz, zer eman behar baitigu? Banana tarte errezeta bat. Agur. Ara, Donkey eta Didi adiskideak. Funky! Aizu, zera, baldakizu nork eraiki zuen inkadinkadu tenplua. Inkadinkadu tenplua, jakingo ez dut aizu. Konta iguzu bat dena, Funky. Zintzilikatu ondo lokarri eta tiklagunok horren erantzuna mundu honetatik kanpokoa baita. Templu ikusgarri hori, izaki ikusgarriren batzuek bakarrik eraiki zezaketen. Planeta arteko izaki bisitariek. Esate baterako plater egalaridun tximino berdetxoek? Ederki oso ongi Donkey Kong, luzatu arrisku aurkako bostekoa.
Emango dizuet gure hurbileko lehengusu izaki kosmikoen berri, antzinako lagun zaharkitu honek zera emandakoan. Banana tartaren errezeta! Hor nonbait dabiltza, kanpoan, unibertsoaren sabaian zintzilik, galaxiarteko olatu erraldoi bat harrapatu eta ondartzara itzuli zain. Bai, ederki, baina zertarako? Bakea eta harmonia ekartzeko unibertsora, edota gu zombi esklabo bihurtzeko, adimena kontrolatzeko vibrazio planetartekoak erabiliz. Zeru goietan sortu zikara, estralurtarrak doaz biraka. Buru handiak begiak nir-nirka, garrolik itxez beti zirrika. Planetarteko izaki bisitariek zuzaituzte. Bihurtuko zombi. Esklabu hartuko zaituzte eta kaiola eskeniko dizute. Izu ikara. Ni zorro-zorrozak zaz belarriko zuloan, erpea zaparrak zikin urte osoan. Vibrazio bidez garunak zurrupatu, frakisteini bezala jotaseko erraustu. Planetarteko izaki bisitariek zuzaituzte. Bihurtuko zombi. Esklabo hartuko zaituzte eta kaiola eskainiko dizute. Izu ikara. Eta izaki estralurtarren garun vibrazioek eragindako sorginkeria indargabetzeko, banana berde bat jan behar da, eta txingo kaibili salto eta brinko. No era noa. Goiztiarrentzat bakarrik dira olatuak. Estralurtarren adimen vibrazioak! Tximino zombiak! Ez zenuen amua irentziko, ez da, Didi? Ni? Plata regalarien pare zenituen zuk begiak zabal! Gorila trostariak! Planetarteko izaki bisitariak! Itzuli dira! Klump, ekin goren mailako segurtasun jardunbide sekretuei. Bai, jauna, kode gorria erabili dugu, ez du zirriturik aurkituko kolpe odoltsuentzat. Bai! Tira, ez dutu. Ez da kalte larririk, begiak itxita dauzkat, segurtasuna berbatzearen, jauna. Ederki, ea altxa hortik eta ekarri izkira eta lokatzezko gitarteko bat. Ados, jauna! 1100 ordu barru elkartuko gara gauerdiko mokadutxoa egitera. Bikainak, isa proiektuak aize gainditu du lehendabiziko hegaldi proba aurre ikusita bezalaxe. Itzuli nahi. Horixe itzuli zarela. Bumeran upelak beti itzultzen dira abiapunura. Horretan dago nire planaren bikaintasuna. Bai, jauna. Eta isa proiektuaren probaldia gainditu ostean, beste zeregin bat izango duzu. Kristalezko kokoa lapurtzea isil-misilka, eta berehala itzultzea tximino burutsu baldarroiek ezertaz jabetzerako. Dena garbi, Didi. Planetarteko izaki bisitariak gautxori hutsak dira. Hala izango aldira. Goazen, gainerakoi esan behar diegu. Gainerakoi esan? Zer
baina? Arriskuan gaude, inbasio bat da, hemen dira! Kanpo espazioko tximino berdetxoak! Bort ikusi ditugu biok! Zombi bihurtuko gaituzte estralurterren adimen vibrazioak erabiliz! Ederra kontua. Gustura entzungo genuke historio osoa, baina presak agabiltza? Ez alduzue gure babesik nahi! Ez, estimatuta dago eskaintza, baina zera, garaiz iritsi behar dugu. Ile apaindegira, badakizue, neskon kontuak. Oh, begira, izurdea! Non? Ez dute zer ikusten! Ei, non sartu dira? Kranki! Kranki, zerbait egin behar dugu! Planetarteko izaki bisitariak! Itzuli egin dira! Inbasio bat da! Zombi bihurtu nahi gaituzte! Neuk astinduko zaituzte zientzia fikziozko zentzugabekeriak esateari uzten espadio zuen! Biok ikusi ditugu bat! Zeru goietan ziztu bizian, espaziontzi bitxian! Izaru soren bat izango zen, ziur asko! Orpo jarraituko dizugu zure hobe beharrez! Horixe besterik enuen behar, zuek izateak arondoan, zera, ileapaindegian ere, horka bat! Non? Primeran! Estralurtarrak Kongo bongoz jabetu nahian eta mundu guztia tximak apaintzea zarduratuta! Guazen, txikito! Funkik sinetxiko digu behintzat! Iepa, pospolinok berandu zatuzte? Barkatu, Funki, edonora goazela ere, ana saltzen dira Donkey Kong eta Didi. Baina lasai, saiestu ditugu azkenean. Baita neuk ere, oi, ez da zaiespide samurra izan. Gora! Ikusi alduzu, Donkey Kong! Arraroa benetan! Bai, noiztik dauka Funkik ile apaindegia etxean? Gogoan izan, zuhurtzia, horretan dago koska eta gure helburuaren arrakasta. Arrazoi osoa duzu, Kranki. Ez usteko ustekabea eman behar diogu orengoan. Ea, jarrai dezagun gure planarekin. Zein plan! Arraio demonio! Badakizu zer? Planetarteko izaki bisitarien kontrolpean dauden tximino zombi bihurtu dira! Eta Kongo bongoz jabetzeko azpilokoren bat prestatzen ari dira! Jakin zer duten eskuartean! Banana berde mordoaren bilanoa! Ederki, txikito! Donkey Kong da! Guzelatatzen ari zen! Keke, jakinaren gainean egongo da orduan. Hobe izango duzu Didiri txintik ez esatea? Ha! Zombikeriari gaiztoena eginda ere planetarteko izaki bisitarien adimen vibrazioek ez didate garuna kontrolatuko. Txantxetan ara, elizukete garun arrastorik aurkituko. Jakizu astakirten horrek, ez dagoela inolako planetarteko izaki bisitaririk. Ha! Horixe diote garuna kontrolpean duten tximino zombiek! Utz eta motza biltza, zombien kontu horiek hain zuzen ordu txikietan izaten diren telefilmetatik ateratakoak dira. Aditzen, ez dago planetarteko izaki bizitaririk inon. Ez behintzat, jendea zombi bihurtzen duten horietakorik. Nik ezagutzen ditudan bakanak, melaska samarrak tira ala moduzko bizimodu xelebrea daramatena. Baina ez altzineten ari Kongo bongoz jabetzeko plana zizketan. Ez ala? Didiri, ez usteko urtebetetze festa bat antolatu nahi diogu. Ez usteko urtebetetze festa Didirentzat primeran! Baina, zergatik nauzue gonbidatu festaren antolaketan esku hartzera? Ba, ez usteko ustekabea izan behar duelako festa. Badakit sekretua gordetzen! Bai. Egia! Tira, oraingoan bi bider zindagizuet ez dudala lau aizeetara zabalduko. Ea honela aldeltzen ditudan planetarteko adimen vibrazioa morra Aizu, Didi! Donkey Kong! Etzen nuke horrela salatu behar estralurtarren erasoa saiestu nahian dabilen norbait. Tori, banana berde bat. Zutikan kontu hoiek, txikito. Ez dago inolako planetarteko izakirik. Ez da Kongo bongoz jabetu nahi duen tximino zombirik ere. Ez? Eta zer egiten du mundu guztiak funkirenean? Zera nahi dute, alegia, zera antolatzen ari dira, zera, ez duzu zertan kezkatu. Eunetako bat zara! Ai, planetarteko garun zurrupatzaile horiek espazioko zombi bihurtu zaituzte, beren agindu gaiztoak bete arazteko! Ez, Didi, itxaron! Donkey Kong! Edo non zaudela ere ez kezkatu! Bururatuko zaiteta zu salbatzeko moduren bat!
baino larriagoa da. Nire lagunik minena zombi estralurtar bat da. Eta orain nire atzetik dabil, bai daki badaki dela bera zombia dela. Ah! Horra beste bat! Luzea da horratik saltzamaltzen gelarako bidea. Atzera! Zombia ratoi zingiratxu eta isatxe eskatatxua! Zer? Zein da bilor? Larruzko pilota bat? Zer zabiltza krokoputzen sukaldean? Eta nolatan dago oien hau krokoputzen sukaldean? Itxaron apur bat! Klump ez da zombi bihurtu planetarteko izaki bisitarien garun vibrazio ez. Ez dauka garun espirik. Eta non da igurtitzeko lokatza? Klump, nireak egin du, lagundu egin behar didazu. Nik larruzko pilota bati? Entzuidazu, narrastik askarin buru bako horrek. Bizkori bili behar dugu, beranduegi izan baino lehen. Kongo-bongo uartea eta agian mundu osoa ere planetarteko izaki bisitarien erasopean daude. Eta denok zombi bihurtu nahian dabiltza. Marteko musker berdetxoak! Ixo barrez lehertu baino lehena! Neuk ikusi dut ilunpera egokitutako neure begi zorrozokin zerugoietan jirabiraka! Bilgune estrategiko bihurtu nahi dute uarte osoa. Bertan trebatzeko buru belarrik kontrolpeko adimendun zombi saldoa. Gugeu tarteko! Aiene, zer egingo dugu? Estralurtarrak dira erasoan hasi. Izpi pistolak ganun erausleak. Eta euskalo zer gehiago. Erne beti ataka gaitzean. Tximinutasunak eidakar. Borrokako astura. Batuzu nahi eskura, begirunez jo zerura. Naiko bazenu erasoak eratu, erabiltzazu kristalezko kokoa. Aurpegi emanez, sartu historian, didiere lukete, beti gogoan. Zeuzara eroia, begi diztiran da ezaguna. Ez izan utxaren urrengoa, begira ondo zerura. Ene begira zerura! Inongo planetako inolako lokatzilik itxek ez ditu nire lagunak zombi bihurtuko. Kristalezko kokoa emango dizut, krokoputz, eta burukada galanta emango diot planetarteko izaki hoietakoren bati. Bururik badute? Bi dituzte. Edo hiru. Klump, larruzko pilota zistrintzera. Voluntario ausartorri, zeuk lagundu beharko dioz. Nik? Baina, jauna, zera, oraindik ez diot ogitartekoa prestatu eta gainera... Bai, jauna, atsegin eta borondate handiz, jauna! Didi Kong, izen gogoan garria izango da zurea Kongo-bongoren historian. Bai, hala izango da. Gruxa? Kristalezko kokoa lapurtzeko misioa bertan bera geratu da. Izan ere, neure eskuetan jarriko du aurki. Zorionez, tximino itxurako inozorgel batek. Ederki. Baduzu beste ginkizun bat. Egaldatu bumeran upelean eta edatu izu ikara barra Kongo-bongo uartean zehar. Bejonde izula, Donkey Kong. Eta orain zer egin behar dugu? Taldeko guztiak barruan daude zain eta apaingarriak ere zintzilikatuta dauzkagu. Lasai, Kandi, ekarriko dut. Baina gogoan izan. Bai, badakit, ez diote zusteko aizorratuko. Ez ustekoa! Naiz lagunok. Planetarteko garun lapurroiek irakaspentxo baten beharrean daude. Kongo-bongo tarronjoka moldeari buruz. Didi! Azkenean aurkitu zaitut.
Zertan zabiltza kristalezko kokoarekin, txikito? Nire lagun minaren garuna berreskuratzeko erabiliko dut! Enai zombi bat! Ha! Hori se diote hain zuzen zombi direnek! Ea, bizkor! Klump? Hori dataen heroiletsu ikaragarri hori. Kristalezko koko aita txokroko putzi dakarkiozu. Zulta hori. Txemmino mutur luze horrek dena ondatu du. Kluxa, giliorazi Donkey Kong! Bizkorrako gain-gaina daukagu! Bai horixe, ziztu bizian! Aizu! Hurrengoan nik neu gidatuko dut! Bai horixe, guai! Tira, berreskuratu dut kristalezko kokoa! Ai! Planetarteko izaki bisitariak ote dira ba! Lortu dut! Lortu dut! Ongi etorri Kongobongora planetarteko izaki bisitari... Banengoen ba... Ederki, zombi! Eman kristalezko kokoa! Didi, ez dizut horrelakorik esan nahi, baina... Ez zara gure talderako duina tximino lurtara hula! Ahula? Nahikoa da! Itzul zaitezona, zombi estralurtar koldar burubako hori! Ai. Amari eskerrak, kaskoa beti jantzita eraman ohi dut behintzat. Ene, planetarteko erazotzaile dolor hori izugarri ezaguna egiten zait. Ondo eza egin zaidala uste dut. Ez! Nire uniforme berriaren gainera ez! Ergelak! Neure atzaparretan neukan kristalezko kokoa! Iargira bidaliko zaituzten biok oraingoan! Na, ez ez harrapatu! Estralurtar zombi hori txiki egingo zaitut garroz garro! Didi! Banana berde gehiagi jango zuen. Arraioa! Agian ez ustekoaren berri eman behar zenion Didiri, Donkey Kong? Dinka urte betetze egun zoriontsua.